12 urte pasabira jatetxe honenen sariak hasi zirenetik eta oihartzun handi hartu dute batez ere azken urteotan. Garrantzi handiko zita da gaurkoa nazioarteko gastronomiarentzat eta nola ez euskal sukaldarientzat. Gaueko ekitaldirako prest Londresen da dagoeneko Andoni Luis Aduriz, iaz Mugaritz laugarren izendatu zuten eta aurrekoan 3. urteak daramatza lehen postuetan. Azkenian dia sariak oso mediatikoak, oso importantia da guretzako, gure aberrientzako eta gure jatetxentzako dimension hori eukitzeko. Eta gure veteranoen artean jaun da jabe da noski Aztak jatetxea. 10 urte zerrendan, iaz 8. 10. postuan egon da, ondo gare. Eneko Atxarentzat berriz estreineko aldia izango da. Egun berezia da euskal sukaldarientzat ere bai, da esperoan gau ederra eukiko dugun esperuen bentzat. Gauean banatuko diren sarien garrantziaren erakusle, Gironako Zeller de Can Roca jatetxeak emandako datu bat. Joan den urtean munduko jatetxe onenaren saria irabazi ondoren, 24 ordutan 2,5 milioi bisita izan omen zituen euren webguneak. Eta Gironako erakundeek aurkezpen dotore honekin adierazi dutenez, onura ez da jatetxearentzat bakarrik, eskualde osoarentzat baizik.